izango, bateria jole ordezko on bat bilatu dute, baina Orion ondoan izan da hori eta esandakoa. Pandemiako osasun arazoak alde batera utzita, ez duten izan aukera Fenix bira labur hori egiteko. Ni ez dut inoiz izango gozeko mugikor bat. Inoiz ez dut estreinatuko mugikor bat euro baten. Black Friday eskuratu honor bosge bat hilean euro baten truke zuntzarekin eta mugikorrarekin Euskaltelera etortzeagatik. Eta bezero bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Katar bitartekariak iragarri duenez, Gaza menia beste 2 egunez luzatzea adostu dute Israelek eta Hamasek. Edonola ere, Israelek ez du adierazpenik egin oraindik luzatzearen inguruan. Bihar goizean zen bukatzeko orain arteko su etena. Hamasek adierazi duenez, baldintza berdinekin eutsiko diote meniari. Baldintza horien arabera, bi aldeek jarraituko dute gatibuak trukatzen israeldar bakoitzeko 3 palestinar. Menia luzatzeko prest agertu zen atzo gauean Israelgo lehen ministro Benjamin Netanyahu eta Hamasek gauza bera esan du gaur goizaldean. Palestinako jihad islamikoa berriz aukera hori eztabaidatzen ari zela adierazi du. Gabon guztioi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia Arnaldo Otegik iragarri du ez dela lehendakari gai izango datorren urtean Euskal Autonomia Erkidegoan egingo diren hauteskundeetan ziklo politiko baten aldaketa bizitzen ari garelako. Dena den, koordinatzaile nagusi izaten jarraitzeko asmoa erakutsi du. Aurreratuko dizuet, ez naizela postulatuko 3 herrialdetako lehendakari hautagai izateko, eta zentzu horretan nik uste dut, datozen hilabete urteetan nire tokia ez dagoela, eta ez dut esaten honekin ez duela garrantzirik, 3 probintzietako parlamentuan, baizik eta nolabait ere eztabaida guzti eta kontestu historiko honen erdian, gauzak arilkatzen, zubiak eraikitzen, eta akordio zabalenak lortzen dela nik egin dezakedan nolabaiteko ekarpenik handiena datozen hilabete urteetan. EAJaren kasuan ere lehendakari gai berria izango du alderdiak. Imanol Pradales egun Bizkaiko azpiegituratako eta lurralde garapenerako foru diputatu dena. Epe ertain eta luzera begiratuz eta Urkullu lehendakariak eta bere gobernuak utzi diguten azebetze oinarri handiarekin, EBBek ulertzen du une egokia dela, belaunaldi berri bati bidea irekitzea datozen hamarkadetan euskal erakundeak gobernatu ahal izango dituenak, gure herriarentzat planteatzen diren ziurgabetasun eta aldi berean aukerez betetako garaiak datozela ikusirik. Belaunaldi hori gorpuzten du hain zuzen Euskadi Buru Batzarrek lehendakaritzarako proposatu duen hautagaiak, Imanol Pradales Gilek. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen aurrean badugu beste berririk. Euskal Autonomia Erkidegoko Alderdi Sozialistako burueneko Anduezak esan duenez, EAJak Alderdi Sozialistak gobernutik botatzea akats handia izango litzateke. Si el Partido Nacionalista Vasco decidiera echarnos del gobierno, desde luego estaría cometiendo un error de bulto de una magnitud bastante importante. Estarían expulsando a la parte más eficiente y a la que mejor gestiona los recursos públicos y aquellas cuestiones que nos competen. Por tanto, considero que sería un extraordinario error. EH Bilduren mahai politikoak hezkuntza legeari ezezko botoa ematea proposatuko die bere oinarriei. EH Bilduk azaldu du Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektuaren inguruan aurrerantzean izango duen jarrera. Mahai politikoak gaur goizean egin duen bileran ezetz bozkatzea proposatu du. Halere, erabakia ez da behin betikoa eta bilkideek izango dute aukera hura berresteko edo baztertzeko.
Gaur, arratsaldeko 6etan egin dute bilera telematikoa bilkideekin ezezkoa proposatu izanaren arrazoiak emateko eta legearen tramitazioaren xehetasunak jakinarazteko. Beste lan istripu lazgarri bat gertatu da gaur goizean Zintruen Igon. 54 urteko langile bat zendu da herriko industrialdean ez behar batean. Foruzaingoak jakinarazi du 15 metrotik erorita hil dela. Istripua gertatu den tokira bertaratu diren osasun zerbitzuek ezin izan dute ezer egin. Foruzaingoak bere gain hartu du lan istripua ikertzeko ardura. Preso bat hilik topatu dute Zabaiako espetxean. Joan den larun bat iluntzean aurkitu zuten 57 urteko presoa urkatuta Zabaiako bereziegan. Salaketa elkartea jakinarazi duenez, gizonak hainbat egun zeramatzan gaizki eta bere buruaz beste egin zuen azkenean. Julen Guaresti elkarteko bozeramaileak azaldu duenez, iragan ostegunean aplikatu zioten suizidioen aurkako protokoloa eta proba gainditu zuen antza, baina hurrengo egunetan okerrera egin zuen. Jaurlaritzako teknikariek berterri egotzi diote gertatutakoaren erantzukizuna. Lehen aldiz deklaratu dute Durangoko epaitegian Zaldibarko zabortegiaren hondamendiaz. Eusko Jaurlaritzako teknikariek ukatu egin dute inolako erantzukizunik izatea gertatutakoarekin eta euren ikuskaritza eta kontrol lana behar bezala izan zela defendatu dute epaiaren aurrean. Bertsolaritzan, Bizkaiko bertsolari txapelketako azken kanporaketa jokatu da Lemoan eta Nerea Ibarzabalek irabazi du saioa. Entzun dezagun. Arratsaldeon Lemoa, berriro fokope hontan, bertsolariak ezin du udazkenik eman lotan. Oraindik azken Bizkaiko finala daukat gogotan, atzekoekin ospatu nuen Bilbotik galopan. Indarkeria matxistaren kontrako egunaren harira, hiriburuetan mobilizazioak antolatu ditu Euskal Herriko mugimendu feministak. Gurekin jai duzue. Era berean, gizonei ere dagokien ardura har dezazuen exigitzen dizuegu. Utzi sistema honen konplize izateari. Nazkatuta gaude. Gabon guztioi, 8:30 pasata heldu zaigu albistegiari heltzeko unea. Behin Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen inguruko zertzeladak emanda, eguneko argazkiari ekingo diogu. Su-etena 2 egunez luzatu dute Gazan. Katarreko atzerri ministerioko bozeramaileak adierazi duenez, beren bitartekaritza tarteko akordioa lortu da Gazako zerrendan su-eten humanitarioa 2 egunez luzatzeko. Jihad islamikoak oraingoz ez du baieztatu borroken etenaldia luzatzeko prest dagoen.
EAJak Eusko Legebiltzarrerako hautagaitzak aldarrikatzeko barne hauteskundeen egutegia jakinarazi du. Egutegi horren arabera, urtarrilaren 20an emango dute lehendakari gaien berri, baita Eusko Legebiltzarrerako gainerako hautagaien berri ere. EAJaren barruan, azkenengo egun aste eta hilabetetan zer gertatu den argitzea nekeza izango da behin honetaz gero, baina bistan dago, kanpaina ez duela hasi nahiko zukeen bezala. Itxura guztien arabera, Euskadi Buru Batzarrak erabakia zuen Inigo Urkullu hautagai gisa berriro ez proposatzea eta haren ordez alderdiari ufada berri bat emango zion hautagai berri baten alde egitea. Imanol Pradales egun Bizkaiko azpiegituratako eta lurralde garapenerako foru diputatu dena izango da hauteskundeen EAJaren lehendakari gaia. Epe ertain eta luzera begiratuz, eta Urkullu lehendakariak eta bere gobernuak utzi diguten azebetze oinarri handiarekin, EBBk ulertzen du une egokia dela, belaunaldi berri bati bidea irekitzea datozen hamarkadetan euskal erakundeak gobernatu ahal izango dituenak, gure herriarentzat planteatzen diren ziurgabetasun eta aldi berean aukerez betetako garaiak datozela ikusirik. Belaunaldi hori gorpuzten du hain zuzen Euskadi Buru Batzarrek lehendakaritzarako proposatu duen hautagaiak, Imanol Pradales Gilek. Hore badela niretzat, atzo Euskadi Buru Batzarrak egin duen proposamena jasotzea, baina hurrengo hilabeteotan oraindik gure alderdi kideek bozkatu beharko dute eta eman beharko dute erabakia. Otegi ere ez da EH Bilduren lehendakari gai izango. Hala jakinarazi dio koalizioaren mahai politikoari gaur Donostian egindako bileran. EH Bilduko koordinatzaile nagusiak esan du aspaldi hartu zuela erabakia eta ongi hausnartutakoa dela. Aurreratuko dizuet, ez naizela postulatuko 3 herrialdetako lehendakari hautagai izateko, eta zentzu horretan nik uste dut, datozen hilabete urteetan nire tokia ez dagoela, eta ez dut esaten honekin ez duela garrantzirik, 3 probintzietako parlamentuan, baizik eta nolabait ere eztabaida guzti eta kontestu historiko honen erdian, gauzak arilkatzen, zubiak eraikitzen, eta akordio zabalenak lortzen dela nik egin dezakedan nolabaiteko ekarpenik handiena datozen hilabete urteetan. Gure obsesioa da beste politika publikoak egitea, beste politika gintza egitea, beste gobernantza eredu bat martxan jartzea, eta Euskal Herria beste eszenatoki batetara jutea. Eta hori norekin egin nahi dugu, nahi duten guztiekin, ez gaude politikan inoren kontra juteko, bai, fascisten kontra juteko bai. Politikan gaude herri hau hobetzeko eta herri hau hobea egiteko. Eta horregaitik uste dugu, azertatu egin behar dugula, eta ez dakit zalantzarik azertatuko dugula. Bada hauteskundez gabiltzala, maiatzaren 28ko hauteskundeetan ez zen hautagairik aurkeztu Nafarroako herri eta kontzeju askotan, eta bigarren buelta egin behar izan dute. Nafarroako 30 udalek, 39 kontzejuk eta 14.518 herritarrek hauteskunde errepika berezia izan zuten atzo. Datozen 4 urteetarako alkatea aukeratzeko. Izan ere, pasaden maiatzaren 28ko udal hauteskundeetan, 69 erakunde gobernatu gabe geratu ziren. Buelta berri honetan, Iruin herrian erabaki garrantzitsuak hartu ziren. Hala nola, 1000 biztanle dituen Arre herria edo bertze 1000 lagun dituen Berriosuson. Plaza garrantzitsua izan zen ere Olaz, eskualdeko herri bakarra delako kontseiluko presidentea duena. 400 biztanletik gorako udalerrietan ere hauteskunde partzialak izan ziren. Bertzeak bertze, Baarasoainen, Iturmendin, Izaban edota Arantzan. Herri horietan Bilduk irabazi zuen.
Alderdi subirenista izan zen, hauteskunde horietan aurkeztu zen alderdi handi bakarra. EH Bilduk ere Pirineotako ezkarotzeko aginte makila ere eskuratu zuen. Gera jendeak ikusi zuenean etzela osatu eta momentuz etzegoelea udalarik, eta gainera ikusita azken urteetan zenbat gauza egin diren eta hori jendea larritu zen, eta beraz ja udan zehar hitz egin genuen, eta bazuden zenbat persona prest, eta beraz herri mailan hitz egin zen pilo bat, negoziatu zen jendearekin, inor baztertuta sentitzeko, eta azkenean osatu zen zerrenda hori. Eta listo, besterik gabe. Azaroaren 26ko bertze protagonista bat aulkixuriak izan ziren. 12 herritan hautagaitzak aurkeztu zituztenak. Horietako 4, Areso, Atez, Muruzabal eta Urroz herrietan, alderdi xurien zerrenda baino etzen agertu. Eta beraz, Nafarroako gobernuko kudeatzaileek osatuko dute zerrenda. Alkate hautetxiek ez dutelako kargua hartuko. Aulkixurien estatutuek agintzen duten gixan. Nafarroan jarraiki datorren urteko zerga reforma fiskala bermatua du gobernuak EH Bilduri esker. Nafarroako gobernuak datorren urteko erreforma fiskala bermatuta dauka, izan ere EH Bilduk bere abstentzioarekin bidea erraztuko duelako berriro. Hori guztia, abenduaren 21ean osoko bilkuran izanen da. Jaurlaritzaren proiektuari 6 zuzenketa adostu ondotik. UPNek ere jarrera berdina izan lezake. Alderdi erregionalistaren aburuz, EH Bilduk egindako emendakinak txikiak eta eragin handiri gabekoak direlako, eta hortaz, legearen aldeko botoa eman lezake. Ogasunaren hasierako proposamenaren arabera, pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga 7% deflaktazioa gehitzen du 2023 eta 2024ko ariketetan. EH Bilduk uste du planteamendua ez dela nahikoa, ez dituelako egiturazko neurriak jasotzen. Baina bere proposamenetako batzuk onartzea ere baloratu du. Esan behar dugu ez dugula lortu proposatu genizkion hainbat aldaketa hortan jorratzea, hala eta nola errenta zergan aurrezkiaren eskala berezi aldatzea, zerga tarteen deflaktazioa errentaren arabera edo gutxieneko tributazio sozietateen gaineko zergaren kasuan. Hala ere, esan beharko dugu, akordio bat lortu dugula gobernuarekin, aurkeztu ditugun zuzenketak, hain zuzen ere, onartuak izan daiteze. Onarturiko neurriei dagokionez, gobernuak EH Bilduren 6 proposamenak onartu ditu. Zehazki eta pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren deflaktazioa guztientzat lineala izango bada ere, EH Bilduk zalantzan jarri du, eta beraz, alokairuagatiko kenkariak ere gora egin du, 1.200 eurotik 1.800 eurora. Errenta altuei dagokionez, iaz Espainiar estatuan onartutako zerga ere finkatuko da. Gainera, 100-etik 168 murrizten dira, zaintzak egiteko etxean kontratatutako pertsonentzako segurtasunerako ekarpenaren gatiko kenkaria. EH Bilduren arabera, batez ere errenta handiei mesede egiten dien laguntza fiskala da. Nafarroan badugu beste albisterik, UPN alderdiak kongresua ospatu du Tafallan. 700 bat kargudun eta afiliatuek hartu dute parte UPN Nafarrako alderdi erregionalistak ospatu duen kongresuan Tafallako belodromoan. Javier Espartza alderdiko presidenteak bertan errandu Nafarroan berriro gobernatu nahi badu alderdia erregionalista moderatua, zentratua eta erabilgarria izan beharko duela, alderdi desberdinekin akordioak lortzeko. UPNek ez du negoxoa bizi oposizioan, eta zer erranik ez PPren aintzinean hauteskunde orokorrak galdu ondotik. Espartzak errandu aintzineko estrategia guztiak xautu dituela eta Nafarroako gobernura itzultzeak desberdinekin akordioak lortzen jakitea eskatuko diela, jarrera moderatuagoengatik eta juliganismori gabe. UPNek PSN-erekin eta Geroabairekin adosteko beharra duela adierazi du. Hori bai, betiko gizan,
EH Bildu dela Marragorri bakarra aipatu du. Erran beharra dago ere, biltzarrean ez dela Miguel Sanz presidente ohia izan, eta garai batean beti Espartzaren ekitaldien lehen lerroan egoten zela. Bukatzeko, Espartzaren iritziz, alderdi erregionalista batuta iritsi behar da udaberrian egingo den kongresura. Zatiketak bere aurkariei bakarrik eginen dielako mesede. Preso bat hilik topatu dute Zabaiako espetxean. Salaketak zabaldu duenez, bere ziegan aurkatuta aurkitu dute 57 urteko gizonezkoa. Zabaiako espetxean zigorra betetzen ari zen 57 urteko gizon bat hilik agertu zen larunbat arratsaldean bere ziegan urkatuta. Salaketa elkarteak baieztatu duenez, beringuruko hainbat presok azken egunetan hildakoak okerrera egin zuela azaldu dute. Suizidioaren aurkako protokoloa martxan jartzea beharrezkoa zen edo ez erabakitzeko azterketak egiten ari ziren. Ezagutzen denaren arabera, urte honetan Zabaiako espetxean bere buruaz beste egiten duen bigarren presoa da. Otsailean 22 urteko gazte bat suizidatu zen presondegi berean. Presoa isolamenduan zegoen eta suizidioaren aurkako protokolorik ez zen aktibatu. Egun gutxitara Martutenen kartzela prebentiboan zegoen pertsona bat bere buruaz beste egin zuen. Kasu honetan ere aurretik protokolorik aktibatu gabe. Salaketak azaldu duenez, Euskal Espetxe ereduak huts egin du eta hori salatzeko hurrengo egunetan mobilizazioak deitzeko aukera ere aipatu dute elkartetik. 38 urteren ondoren bizirik dirau Zabaltzaren oroimenak. Igande honetan gogoraratu dute Orbaizetarra Orbaizetako Olan eginiko memoria ekitaldian. Mikel Zabaltza gogoan herri ekimenak senideek eta lagunek gogoraratu dute eta egia, justizia eta berriz ez errepikatzeko bermea aldarrekatu dituzte, baita tortura kasu guztien aitortza premiazkoa dela eskatu ere. Zure senide desagertuan ondagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehienetan bezala, hilik aurditzen denean. Eta desagertua jarraitzen badu, gizateriaren aurkako delitu jarraitua egiten ari da, bai pertsona beraren aurka, bai haren senideen eta agertukoen aurka. Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea. Jarrai dezagun, Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioen bidean, atsedenik ez. Gora, Mikel! Gora! Gernikako arbola Euskal Herriaren ereserkia dela aldarrekatu dute Urretxun. Jose Mari Iparragirrek sortutako Gernikako arbola Euskal Herriaren ereserkia dela aldarrekatzeko deia ozen entzunda egunotan egilearen sorterria den Urretxun. Atzo hainbat ekitaldi egin zituzten Gipuzkoako udalerrian kanta Euskal Herriko himnoa bilakatzeko proposamena nabarmentzeko. Kultura arloko 800 lagunek babestu duten manifestua izan da eguneko beste protagonista nagusia. Euskaraz, gaztelaniaz eta frantsesez idatzidako testuan, Gernikako arbola abestiaren ibilbide historikoa nabarmendu dute. Abeltzaintzari begira badugu berririk, behien gaixotasun hemorragikoa hedatzen ari da Araban.
Gizakion osasunean sagarduik pasaden astean aitortu zuen ebaluazio psikosozial bat egiten zaiela gurutzetan transexualei. Izan ere, gurutzetako ospitaleko genero identitatearen unitatearen jarduna kritikatu zuen gehitu elkarteak. Elkarteko kide Izei Etxebarriarekin elkartu gara gaur egoera gertutik ezagutzeko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan trantzak hartatzen dituen unitate bakarra da gainera gurutzetakoa, ez da? Eta hori kritikatu duzue, konta iguzu? Bai, bueno, duela jada urtebete daramagu saiatzen nolabait ere egiten kanpaina bat unitatearen jarduna kritikatzeko. Azken finean, unitate honek beharrezkotasun bat daka, hau da guztiok ara jo beharra dugu. Orduan, beharrezkotasun hori dela eta bereziki garrantzitsua iruditzen zitzaigun salaketa kanpaina hau burutzea. Azken finean, berdin du nongo azaren, ze probintziatakoa, inkluso Kantabriatik ere jun behar izaten dira zenbait pertsona jun behartzara, araño, gurutzetaraino. Orduan, ez dago tramite honi aurka egiterik, prozesu mediku bat burutu nahi baldin baduzu, printzipioz zure transizioaren prozesuari jarraipen bat egingo dioten profesionalekin. Horregatik egin dugu salaketa kanpaina hau. Gainera, inkesta bat egin duzue eta hortik ondoristatu duzue tratamendua bortitza dela. Hala ere elkartetik urteak daramatzazue kanpainak egiten eta adiraziak olako kasuak jasotzen eta tratatzen. Bai, hori da, gure kanpainaren, gure kanpainaren zati handiena oinarritu dugu inkestaren erantzunetan. Izan ere, inkesta bat burutu genuen, deialdi publiko bat egin genuen inkesta honi erantzunak jasotzeko, eta orotara 18 erantzun baino zenituen jaso, baina egia da oso erantzun esanguratsuak izan direla. Izan ere, erantzun guzti hauetan oso kasu antzekoak eta aldi berean oso ezberdinak ikusi ahal izan ditugu. Bai lodifobia, bai kapazitismoa, baita transfobiaren adierazpen ezberdinak ere jaso ahal izan ditugu. Eta hortaz gain, noski, lan prebio bat egon da, hau da, inkesta izan da lanaren zati bat, baina ikusi dugu hori baino askoz lehenago, daramatzagula urteak eta urteak akonpainamendu prozesuak egiten transpersonekin, personez bitarrekin, intersexualekin ere, eta bereziki garrantzitsua iruditzen zitzaigun prozesu hau burutzea, kontuan izan da ikusi dugula behin eta berriz errepikatu direla, bai lodofobia kasuak, bai transfobia, bai NB-fobia, pertsona ez bitarren aurkako zapalkuntza, eta abar. Eta gainera gehitun erregistroak daude, era berean eta bestelako organismo batzuek ere erregistroak jaso ahal izan dituzte. Beraz, azken finean, hainbat aldizkaritan adierazi dute inkesta dela nolabait ere prozesua burutzearen arrazoia, baina ez da inkesta izan, eta ez ditugu inondik inora ere hortik atera ondorioak, izan ere prozesu hau askoz luzeagoa izan da aurretik ere. Prozesu luzea orduan aipatu duzun bezala Izei, eta gainera gurutzetako unitate horretan oso jarrera bortitzak jaso izan dituzue, dirazpenak, adibidez, transmoda bat dela, eta horrek irizpideak ere auzitan jartzen ditu, ez da? Bai, bueno, gure kanpainaren salaketaren zentroan, kokatu izan dugun nolabait ere aldarrikapenetako bat izan da psikiatriatik pasatzeko beharrezkotasun horren ezabapena. Izan ere, ez da bera bakarrik, ez da psikiatrian bakarrik erreproduzitzen indarkeria hau, baina psikiatrian bereziki bortitza izaten da indarkeria, izan ere nolabait ere beharrezkoa den tramite bat da, edo behartuta gaude tramite horretatik pasatzen,
nahi baldin badugu nolabait ere gure transizio medikoarekin aurrera jarraitu. Hau da, endokrinoaren gana juten garenean eta berak probak egiten dizkigunean ziurtatzeko ea testosterona edo estrogenoak edo bestelakoak hartzeko baldintza fisikoak betetzen ditugun, behartuta gaude baiezko definitu hori jaso aurretikan handik pasatzera, psikiatriatik pasatzera. Eta horrek tutelazio prozesu bat izaten amaitzen du, hau da, nolabait ere tutelatuta zaude, hirugarren pertsona batek erabakitzen du prozesu horretan aurrera egiteko beharrezko baldintzak betetzen dituzun edo ez. Eta irizpide zehatz eta oso itxi batzuen baitan ez gauden pertsonok, pertsona ez bitarrok, gorputz ododiak dituztenok, arrazializatuak eta migranteak diren pertsonek, eroek, gaixoek, diskak diren pertsonek, azkenean jasotzen duten indarkeria izugarri bortitza da. Orduan ez dugu onartuko gure gorputzen gain burutzen diren indarkeria guzti hauek erreproduzitzen jarraitzea. Eta are gutxiago, psikiatriatikan horrek tartetikan dakarren nolabait ere patologizazio prozesuarekin. Egoera horren aurrean gainera, exigitzen duzue prestakuntza izatea ezinbesteko aldagai bat badela, eta horretarako ere osasun sistema kalitatezkoa izateko ezinbestekoa bada inbertsioa. Noski, alde batetik formakuntzak egitearen beharrezkotasuna azpimarratu nahi izan genuen konturatzen garelako, badaudela pertsona asko zapalkuntza horiek erreproduzitzen jarraitzen dutenak, erizainak, medikuak, anbito guztietako osasunaren profesionalak, azkenian askotan ez ezagutza batean oinarritzen dutela beraien jarrera hori. Ez da kasu guztietan horrela, beste kasu batzuetan gorroto delituak dira zuzenean, edo TERF famatuak ere aurkitzen ditugu, baina badaude kasuak ezagutza falta batetik datozenak. Orduan, kontsideratzen dugu gure realitateen inguruko ezagutza bat garrantzitsua dela, bai transpersona bitarrena, baina baita noskirez bitarrena edo intersex pertsonena ere, zertzen finean intersex pertsona batzuk ere pasatzen dira unitate honetatikan. Ez bakarrik intersex izan daitezekelako, baizik eta baita ere intersex pertsona asko trans kolektibaren parte kontsideratzen dutelako beraien burua, ez? Eta hortaz gain, esan dudan bezala lehen, reproduzitzen dira beste hainbat eta hainbat indarkeria gure gorputzen gain. Lodifobia, eroen gain ere kristolako zapalkuntzak burutzen dira, orduan guzti horri aurre egiteko formatu egin behar dira pertsona hauek. Formakuntza horiek egiteko medioak behar dira, eta nolabait ere oinarrizko inbertsio bat egin behar da, diru inbertsio bat eta errekursoak behar dira, bai humanoak, bai materialak. Eta hortaz gain formakuntzaz haratago, itxaron zerrenda luzeak eta bestelako kalitatea urritzen duten, edo atentzioaren kalitatea urritzen duten faktoreak nolabait ere murrizteko edo horrei aurre egiteko inondik inora ere ezin duzu ziurtatu kalitate bat, ez baldin badago inbertsio bat. Orduan inbertsioa horregatik eskatzen dugu. Eta gainera uste dugu ez gintuzkela bakarrik gure kolektiboari mesedetuko, baizik eta herritarren osoari emango liokela nolabait ere kalitate plus bat, beraien bizitzan eta beraien osasun atentzioan. Eta bestelakoan izei, Euskarriko mugimendu feministak greba orokor feministara deitu du azaroaren 30erako, zaintza sistema publiko komunitarioaren alde, gehitu elkartetik zein da egiten duzuen irakurketa? Bai, ikusten dugu gaiak badituela konplexutasun asko. Noski, uste dugu bizitza erdigunean kokatzearen lema oso garrantzitsua dela, izan ere gaur egungo sistema kapitalistaren baitan, gure gorputzen gain erreproduzitzen diren indarkeria horiek, hein handi batean
hortik datoz ere askotan, bizitza erdigunean ez delako jartzen, eta ez delako bermatzen bizitzen duintasun hori. Bizitzen duintasun hori bermatu ahal izateko, uste dugu zaintzaren alorra oso garrantzitsua dela. Gaur egun, sistema honetan bizi garelako beharrezkoa gaituztela privatizatzen area hori. Ez dagoelako ez denborarik, ez errekurtsorik, ez gaitasunik era kolektiboan erantzuteko zaintzaren behar horri. Noski badira erak eta badira alternatibak eta egin dira proiektuak privatizazio horri aurre egiteko eta zaintzaren sektorearen industrializazioa ez esango barkatu, enpresarizazioari aurre egiteko, baina sistemikoa den arazo bati aurre egiteko erantzun sistemikoak eman behar dira. Eta greba bezalako erramintak izugarri garrantzitsuak izateaz gain beharrezkoak iruditzen zaizkigu. Gainera kontuan izan da lanaren banaketa sexuala dela eta sektore hauek guztiz feminizatuta daudela eta guztiz prekarioak direla, eta gainera kolonialismoaren faktorearengatik emakume migrante eta razializatuak egoten direla batez ere bertan lanean oso baldintza prekarioetan, uste dugu aldarrikapen oso garrantzitsuak egiten ari birela sektore horretan. Horregatik, bai, noski, bat egiten dugu aldarrikapenekin, kontuan izan da ados egon zaitezkeela planteamendu batzuekin edo besteekin, eta kritikak egon direla, eta kritika batzuk legitimoak izan daitezkeela, baina mezuaren osotasun nagusiarekin bai bat egiten dugu. Orduan bat egiten duzu mugimenduaren deialdiarekin, ezta, aldarri nagusiarekin, eta kaleak hartzeko deia ere orduan egiten duzu gehitutik. Bai, uste dugu oso garrantzitsua dela kolektibizatzea eta era kolektiboan erantzunak ematea sistema honek birproduzitzen dituen zapalkuntza eta gatazka guzti horien aurrean, eta kolektibizatzeko erraminta oso garrantzitsu bat izan da historikoki greba, beraz, bai, bat egitera deitzen dugu eta gonbidatzen dugu jendea kolektibizatzen jarraitzera eta alternatibak planteatzen jarraitzera. Indarkeria matxistaren aurkako aldarriak ozen entzun dira kalean, mugimendu feministak kaleak bete ditu bortxa matxistaren aurkako mezuekin. Milaka lagun batu ziren larun batean mobilizazioetan, eta indarkeriaren ertz guztiekin amaitzeko eskatu dute azaroaren 30-ko greban fokua jarrita. Paul Elizondo lankideak emango digu berria. Feminismoak kaleak hartu zituen joan den larun batean indarkeria matxista salatzeko, hain zuzen ere, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean. Urtero bezala manifestazioak eta mobilizazioak egin zituzten goizean Gasteizen eta Donostian, arratsaldean Bilbon, Baionan eta Iruñan, eta horretaz gain herri eta auzoetan ere mobilizazioak izan ziren. Gurekin jai duzue. Era berean, gizonei ere dagokien ardura har dezazuen exigitzen dizuegu. Utzi sistema honen konplize izateari. Naskatuta gaude. Leioan ere elkarretaratzeak egin dituzte indarkeria matxista gaitzesteko.
Leioako udalak elkarretaratzea egin zuen sexu indarkeriak adingaben artean gero eta eragin handiagoa duela salatzeko. Andrak elkarteak irakurritako txostenaren arabera, sexu deliktuen biktimen 40% adingabeak dira eta horietatik gehienak emakumezkoak. Mugimendu feministak eta adituek datu horien arrazoiak genero ikuspegidun kalitatezko sexu hezkuntzarik ez izateari egotzi diote errua. Azaroak 25 emakumeenganako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunean Leioako udalak elkarretaratzea egin zuen sexu indarkeriak adingaben artean gero eta eragin handiagoa duela salatzeko. Sexu indarkeriak adingaben artean gero eta eragin handiagoa duela azpimarratu eta arreta jarri nahi dugu. Indarkeria mota hori ikusezina eta normalizatuena baita. Euskal erakundeek eskura dituzten estrategia eta mekanismo guztiak sustatu behar dituzte. Emakumeek eta neskek bizitza garapen osoa izan dezaten, askatasun eta segurtasun baldintzetan. Guzti honen eraginez, Leioako udalak eta zenbait erakundek harreman afektibo-sexualak eta gizonen eta emakumeen arteko berdintasunezko eta indarkeriarik gabeko harremanak lortzeko hainbat ekintza martxan jarriko dituzte. Hori dela eta, Leioako udalak konpromezu hauek hartzen ditu. Indarkeria matxista prebenitzeko tokiko estrategia indartzea. Adingaben artean, sexu indarkeriari aurreiteko egiturak, baliabideak, zerbitzuak edo programak ezarriz. Biktima adingaben inguruan, sexu indarkerien antzematea eta arreta goiztiarra gaitzea. Tokiko koordinazio protokoloen bidez. Mugimendu feministak eta adituek horien arrazoiak genero ikuspegidun kalitatezko sexu hezkuntzarik ez izatea eta familien eta eskola inguruneetan gizarte balio egokiak transmititu ez izana direla adierazten dute. Azaroaren 25az gain badugu beste data garrantzitsurik. Azaroaren 30. Zaintzarako eskubide kolektiboa aldarrikatzeko asmoz greba feminista orokorrera deitu du mugimendu feministak. Atzera kontaketan martxan da Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30. deitu duen lehenengo greba feminista orokorra izateko. Fokua zaintza eskubide kolektiboaren alde jarriko da. Manifestazio eta mobilizazio jendetsuak espero dira Euskal Herriko hiri, herri eta auzoetan. Privatizazioaren eta merkantilizazioaren aurka eta zaintza lanetan eta sektore feminizatuetan baldintza onartezinetan bizi diren emakumeen eskubideen alde aterako dira kalera, egungo sistema mantentzen dutenei ardura eta erantzukizuna exigitzeko. Halaber, beste 11 aldarri ere jarriko dituzte erdigunean, finean bizitza duinen aldeko borrokaren alde, bizitza osoan zehar zainduak izateko eta konpromiso berdina zaintzeko eskubideak lortzeko aldarrikatuz. Inguruneari dagokionez badugu berririk. Jaurlaritzako teknikariek berterri egotzi diote gertatutakoaren erantzunkizuna. Lehen aldiz deklaratu dute Durangoko epaitegian Zaldibarko zabortegiaren hondamendiaz Eusko Jaurlaritzako teknikariek. Deklarazio hartzean hainbat atzerapen izan ostean, gaur hartu di azkenean testigantza gaiaz arduratzen den epaileak Jaurlaritzako 3 teknikariei, Xavier Galdos, Idoia de la Vega eta Carlos
luengori. Hirurek ukatu dute inolako erantzukizunik izatea gertatutakoarekin eta euren ikuskaritza eta kontrol lana behar bezalakoa izan zela defendatu dute epaiaren aurrean. Zaldibar Argitu eta Euskal Herriko Eskubide Sozialen karta ari dira herri akusazio moduan prozesu judizialean. Zaldibar Argituk kritikatu egin du prozesu judizialaren erritmo mantsoa. Ohartarazi du otsailean 4 urte beteko direla zabortegia erori zela eta Joaquin Beltran eta Alberto Soloruze langileak hondakinen harrapatuta hil zirela. Euskal Autonomia Erkidegoan zabortegira bideratzen diren hondakinez arriskutsuen 100koa iaz dira jaitsi dela jakinarazi du Jaurlaritzak. Eusko Jaurlaritzak duela 2 urte onetsi zuen hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2030erako plana, funtsezko 3 erronkari heltzeko. Hondakin gutxiago sortzea eta haien balioa aprobetxatzea ekonomia berriro sartuz, zabortegitara doazen hondakinak ahalik eta gehien murriztea eta hondakinen arloko Europako legediari jarraitzea. Horretarako emaitza batzu finkatu dituzte helburutzat 2030erako. 130 jaistea barne produktu gordinaren unitate bakoitzeko sortutako hondakin tasa. 185 arte areagotzea hiri hondakinen gaikako bilketa. Hondakinen ez arriskutsuen 185ko balorizazioa eta laugarrenik 115aren azpitik murriztea zabortegian amaitzen duten hondakinak. Sortzen dugun guztietikan 115 bakarrikan zabortegietara eta beste guztia berriro ere erabiltzeko moduan izan beharko ginateke. Zifra horiek jo mugan eta ekonomia zirkularra deitzen dutena bultzatzeko 30 milioi euro bideratu dituzte hondakin prebentzioa sustatzeko. Honetaz gainera Tapia sailburuak azaldu duenez 2022tik aurrera hondakin korronte nagusietara bideratutako 11 balorizazio instalazio sortzeko baimena eman eta izapideak hasi dira. Ditugu instalazio desberdinak, baimena askatu dutenak, batzuk ja baimena badute eta pendiente daude instalazioiek martxan jartzeko, eta guztira 1 milioi tonari emango liokete irtenbidea. Euskal Autonomia Erkidegoan behar adina zabortegi izan nahi dituzte 2030era bitarte sortzen den zabor guztia horietara eraman ahal izateko, hondakinak kanpora eraman behar gabe. Kontu dutan izan 2030ean gutxi beharko dugula, baina tartean badugula bide bat egiteko. Trantsizio jasangarrirako bidean orain artekoari begira Tapiak esan du 2018 geroztik Euskal Autonomia Erkidegoan 159 murriztu dela zabortegira bideratzen ziren hondakin ez arriskutsuak. Eta emaitza hori dela asko balorizatzen delako edo material gutxiago erabiltzen delako. Hau da, eraginkortasuna ahalegin handia egiten ari dela azpimarratu du. Hondakinez gabiltzala ona datua. Nafarroan 75 kilo elikagai botatzen du norbanako bakoitzak zaborretara urtero. Ekologistek 9 alegazio jarri dituzte Iberdrolaren aurka. Iberdrolak handitu nahi du zuhaitzik gabeko lur zerrendaren aurka agertu da ekologistak martxan.
Ekologistak martxan erakundeak 9 alegazio aurkeztu dizki Iberdrolaren distribuzio elektrikaren proiektuari. Trapagaran eta Barakaldoko udalerritan dagoen zuhaitz gabeko lur zerrenda handitzeko proiektuari. 0,51 hektarea gehitu nahi dizkio eremu horri, goi eta tentsio ertaineko sarea baitu bertan. Kontua da enpresak ez duela ingurumen inpaktuaren ebaluaziorik egin, 5 hektareatik beherakoa izan da ez dagoelako ebaluazio bat egitera behartuta. Ekologistak martxanek ordea uste du aurreikusitako mozketa eta sastraka kentzeko lanek linea elektrikoaren inguruko habitatak kaltetuko dituztela, eta oso modu negatiboan eta nabarmenen eragingo dietela. Horien artean leudeke makalak, aritzak, urritzak, sahatxak, azain ondoak, gerezi ondoak, arteak eta lizarrak. Espezie horietatik 10 urtetik gorako ale asko daude, eta asko 50 urtera iristen dira. Ekologisten arabera horrek itxura handia eta garrantzi eta balio ekologiko nabarmena ematen die haien kokapenari. Ekologisten esanetan horrelako eskuartzeetan biodibertsitatea kaltetzen da. Zonaldeko baso autoktonoak zatitzen baitira eta bertan bizi diren basafaunarentzat interesgarriak diren habitata galtzen baitira. Gainera zuhaitz masa horiek mantentzea klima aldaketaren aurka borrokatzeko eta suteak saiesteko gomendatutako neurria da. Horregatik guztiagatik ingurumen inpaktuaren azterketa bat egitea eskatzen dute. Linea handitzeak eragindako biodibertsitatearen inventarioa barne hartuko duena flora eta fauna aintzat hartuz. Erakunde ekologista proposatzen du gainere erditentzioko eta goitentzioko linea guztiak lurpetik joatea, eta horrela ingurumenaren gaineko inpaktua murriztea eta altuerako inausketa indartzea. Era berean uste du balio naturala eta baso eta zuhaitz autoktonoen eskasea kontuan hartuta horiek guztiak kontserbatzeko neurri zehatzak hartzea logikoa eta oso gomendagarria dela. Langileen aldarriekin hasiko gara, alternatiba ekosoziala eskatu dute Mekanerreko langileek. Pausa bat ematea erabaki dugu gure lantegiran alde, hau da, kanpoko enpresa ditu batekin, txosten bat eraikiko dugu, Urdulizko udalaren laguntzarekin, Mekaner, rekonbertsio bat egiteko eta lantegi bideragarri bat egiteko, ikuspegi ekosozial alde batetik, eta esan nahi dioguna instituzio guztiei, gurekin lan egiteko txosten honetan eta lan honetan eta Mekaner eta gure industriaren sarea babesteko. Mekaner, ez itxi! Mekaner, ez itxi! Europako autogintza ez dago bere onenean eta horren eragina antzematen da ekoizpen prozesuaren kate osoan. Michelinek 150 langile botako ditu Gasteizen eta 206 Lasarten. Gasteizko Michelingo faktorian 150 langile kaleratuak izango dira ekoizpenaren beherakada dela eta. Horiekin batera, Lasarteko lantokian ere kanporaketak egongo dira, beste 26 langile hain zuzen. Azken hilabeteetan ekoizpenari moldatzeko doikuntzak burutu eta gero, taldeak hurrengo urteetarako dituen aurreikuspen txarrak direla eta langileak kaleratzea erabaki du. Era berean, Gasteizko lantegirako aurreikusitako inbertsioak murriztuko dira. Esperotako 225 milioi eurotik 150 baino ez dira ailegatuko. Sindikatuek salatu dutenez, zuzendaritzak erabakia beraiekin eztabaidatu gabe plazaratu egin du, haserrea sortu duena. Aurten egindako mobilizazioengatik zigortuak izaten ari direla baieztatu dute. Gure iritziz hau zigorrutxa da, enpresaren taktika izan da zigortzea, ze kasualitatez Gasteizen eta Lasarten mugitu ginen lantegietan jendea soberan dago, eta besteetan ez. Orduan hemen ikusten dugu enpresaren politika beti haiek esaten dute dela jendea erdigunean jartzea, oso enpresa demokratikoa dela, baina gero mugitzen bagara gure eskubideen alde bateratzen dute makila eta jotzen gaituzte.
Sindikatuek zuzendaritzarekin bilduko dira kaleratzeak nola izango diren zehazteko. Iragarri dutenez, alde neurrian borondatezko irteerak eta aurretiko erretiroen bitartez egiten saiatuko dira. Kulturara igaro aurretik azken albiste bat, Nafarroko gobernuak ezingo ditu berreskuratu Sendabiban inbertitutako 79,4 milioi euro. 2001ean ireki zenetik Nafarroko gobernuak ia 80 milioi euroko inbertsioa egin du Nafarroko jolas parkean. Aurten beste 5,8 milioi jarriko ditu eta datorren urterako inbertsio berriak iragarri ditu. Nafarroko kontuen ganberak hilabete honetan bertan argitaratu du Sendabibari buruzko txostena, EH Bilduk eskatuta. Horretan zehazten da 2001ean jolas parkea ireki zenetik foru gobernuak 79,4 milioi euro jarri dituela eta parkea kudeatzen duen Parkenasa enpresaren egoera ikusita zail ikusten duela gobernuak diru publiko hori berreskuratu ahal izatea. Bizkaiko bertsolari txapelketako azken kanporaketa jokatu da Lemoan. Leporaino bete dute 700 lagunek Lemoako udalkiroldegia, pankarta andana paretetan eta azken final aurrekoetan ohikoa den tentsio solidoa giroan. Entzulea bertso goze zen, sarrerak astebete lehenago agortuta baitzeuden. Nerea Ibarzabal izan da nagusi eta argitu da zein izango den finaleko 8kotea. 3 saioetako irabazleez gain, Onitza Meitia, Oiana Bartra, Gorka Pagona Barraga, Aitor Etxebarria Zarraga eta Aisa Intxausti izango dira abenduaren 16ko finalean kantatuko duten bertsolariak. Arratsaldeon Lemoa, berriro fokope hontan, bertsolariak ezin du udazkenik eman lotan. Oraindik azken Bizkaiko finala daukat gogotan, atzekoekin ospatu nuen Bilbotik galopan, ta zera pentsatu nuen antzokiko horma kontran, zer baino zeinekin dela importantena askotan, lagun arte ederrean pozik astea bertxotan. Hauxe defendituko dut, ezer defenditzekotan. Hauxe defendituko dut, ezer defenditzekotan. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edonola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Ni ez dut